Mendia ze ikurrin eder, azkena zaitu aisian. Sinboloak. Herri gisa ikusgarri egiten gaituzten ikur horiek. Hunkitu egiten gara hauek erakustean edota ikustean. Gure eskutan ditugunean eta baita besteek dutenean ere. Sinboloen artean, bandera da indar handiena duena, eta ikurriña da euskaldunon bandera. Ikurriña 120 urteko historiaz dago bermaturik. 120 urtetan ikurriñaren inguruan eman diren bizipenaz, dulantziaz eta baita sufrimenduaz ere. Baita garaipenaz eta borrokaz, jazarpenaz eta erbesteaz ere. Paper batean sorturiko ideia horretatik, 120 urte pasa dira jada, eta denon laguntzari esker, ikurriña, doan lekura, herritar guztiek, harrotasunez erakusten duten entseina bihurtu da. Askatasunari. Badakit topikoa dela, baino beti esaten duten bezala, nondik gatozen jakin behar dugu eta nora goazen, bai, nondik gatozen ere bai, ezta? Nik usten dut sinboluak ez badie debekatzen ez dago sinboloik. Sinboluak ekoitzen dira debekatzen dianean. ¿Tú crees que las banderas son necesarias? Como símbolo, sí. Como símbolo, pero no para separar a la gente. A mí no me gusta nada que separa a la gente. A mí me gusta todo que une a la gente. Niretzako dia, ez dakit, zure nortasunan parte da, orduan ikusten identifikau egiten zea nongoa zeran, eta ez dakit, horrela ikusten, bai, beharrezkoa dira. Yo soy cubano, compadre, y le voy a decir una cosa. La bandera es muy respetada en mi país, porque es la sangre derramada, es la trascendencia y la tradición de los ancestros y todos los muertos, lo que hoy en día somos. Por lo tanto, debería existir un respeto a la bandera, siempre. Gure ikurra zala, gure ikurriña. Zer esan nahia, ba, herriaren ikurriña, gu ginan nortasunaren ikurriña. Ikurriña euskaldunen bandera da, gure koloreak, gure simbologia, jatorriko historia ezagutu edo ez. What was the name of the flag? Ikurriña. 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 Ez dakit nondik atea dan, ez dakit noiz. Pentsatzen oso zaharra ez dela izango, baino ez dakit. Ez dakit, 200 urte igual. No sortu zuen ez dakit, baino historia asko izan duela, bai. Hoi, orain dela 40 urte, 30 urte, nola jarri zuen. Lehenoko historia ez dakit nik hainbeste. Sabino Aranak asmatu edo sortutako ikurriña dugu. Ikurriña! Astelehena, 1884ko uztailaren 14a, arratsaldeko 6:30. Bilboko Korreo kaleko 24. zenbakiko bigarren soleirua, bulebarreko izkina batean. Sabino eta Luis Arana anaiek sortu zuten Euskaldun Batzokia elkarteko bazkiderik zaharrenak, Ziriako iturri karlista ofizial ohiak, artilez egindako bandera hiru kolorekoa zintzilikatu zuen. Ikurriña Euskal Herriko kaleetan jasotzen den lehen aldia da. Este año se va a celebrar el momento en el que Sabino Arana inventó o creó la ikurriña. Ikurriña, si hacemos la traducción literal, es bandera, pero solo lo utilizamos para la bandera de la comunidad. Al resto de banderas no le diríamos nunca ikurriña. La ikurriña, bueno, fue una creación que va a hacer Sabino Arana. En la mayor parte de ocasiones se suele decir que es un prototipo, para entendernos, de la inglesa, en la que él decidió meter una serie de elementos simbólicos. Green, red, and white one, right? Igual izango da, osea, diferenten, osea, komunidade diferentiak eta bakoitzan koloriak eta, baina ez dakit seguru. Is this the right way up? That's the Basque flag. Okay. It's similar than... It's similar to the British flag, to the Union Jack. Different colours, but similar. Yeah. And what do the different colours mean? What do they represent? Irakurri detenan arabera, osea, hasiera baten sortu zan, osea, zala gorria hasieran. Osea, Bizkaiko ikurriña, osea, bandera hola zalako. Gero jarri zaiola berdea, X berde bat, hoi zalako, bueno, Gernikako arbola eta hoi dena. Eta gero jarri zitzaiola txuria, kristautasuna. Sabino Aranaren arabera, kolore bakoitzak esanahia berezia du. Kolore gorria euskal nazioaren sinbolo moduan hartzen da. Kolore berdea, San Andres gurutzea, Bizkaiko instituzioen eta independentziaren aldeko da. Arrigorriagako gudaldi gogaingarriaren omenez, 888. urteko San Andres egunean. Eta latindar gurutze zuria kristau sinboloa da, gauza guztien gainetik dagoen jainkoa. Horrela ikurriñak sinbolizatu eta zabaldu egiten du Arana anaien honako lema hau. Jaungoikoa eta Lagizarra. Ikurriña Sabino Aranak sortu zuen haren anaia Luisen lankidetzarekin, Bilbon jarria izan baino hilabete batzuk lehenago. Ia 40 urte beranduago, Luisek berak kontatu zuen, letrak armarria eta bestelako sinbolo batzuk aukeratzen ari zela elkarte hartako fatxadan jartzeko, anaia hurbildu zitzaion eta galdetu zion. Ze iruditzen zaizu Bizkaiarentzat egin dudan banderaren diseinu hau? Sabino Aranak koloreak adierazi zizkion eta Luis anaiak marraztu eta markatu egin zituen. La ikurriña, que en un primer momento crea, como digo, Sabino Arana como un elemento nacionalista, realmente a medida que va pasando el tiempo se va a quedar integrado como un símbolo de toda Euskadi, independientemente de las ideologías políticas. Más cuando Gobierno vasco durante el 36 la toma también como emblema, como símbolo, en este caso de toda la comunidad. Muchas de las batallones requetés también, de hecho, la van a tomar. Ikurriñaren ofizialtasuna ez zen iritsi Bigarren Errepublikako eta Euskadiko lehen autonomi estatutuko eperaldira arte. Ordura arte, alderdi ezberdin arteko eztabaidak okertu egin ziren, Euskadiko bandera zein izan behar zuen erabakitzeko. Azkenik, 1936ko urriaren 19an, Jose Antonio Agirre lehendakaria buru zuen Eusko Jaurlaritzak ikurriña euskal bandera ofiziala izendatu zuen. Proposamena, lehen euskal gobernu hartako industria saila zuzentzen zuen Santiago Aznar sozialistak egin zuen. Une hartatik aurrera, Arana anaiek 40 urte lehenago diseinatu zuten bandera, herriko eraikin ofizialak janzten hasiko da. Aldaketa bakar batekin, gurutzeak hasieran diseinatu baino zabalagoak dira. Ustez, gerra garaian nabarmen baino nabarmenago ikus zitezen itsasontzietatik. Ikurriña noski, ohiko sinbolo bihurtuko da. Eraikinetan, herriko jaietan, edota ospakizunetan hartuko du tokia. Baita elizkizun eta hileta ospakizunetan ere. Gerra Zibilean bandera ofiziala izendatu eta berehala, tropa matxinatuen aurka borrokatzen diren gudari batailoien ikur bihurtuko da ere. Honako hau ikurriña historikoa da. Ikurriña hau EAJaren egoitzan egon zen. 1936ko uztailaren 19ra arte. Hain zuzen ere, erregimen frankista ezarri zuen altxamendu militarra gertatu zen arte. Ikurriña hau nazionalista batek babestu zuen eta gordeta izan zuen Franco hil zen arte. Orduan EAJri itzuli zion eta EAJk bere egoitzan jarri zuen. Ikus dezakezuenez, oso hondatuta dagoen ikurriña da. Denboraren iragaitea kalte egin baitio eta ez dago kalean erakusteko moduan, baina egoitzan zegoen jarria, batzar aretoan, lehentasunezko lekuan. Istorio handiak eta txikiak daude ikurriñen inguruan. Haien artean aipatzekoak dira unitate militarren esku egon zirenenak. Ikurriña horietako askok euskal unitate militar haien borroka, gorabehera edota sakrifizioen historia biltzen dutelako besteak beste. Hemen ditugunen artean bat beti aurrera konpainiaren ikurriña da. Saseta batailoiarena hain zuzen, izen hori Euskal Armadaren antolatzaile izan zenaren omenez hartu baitzuen. Ikurriña hau Saseta batailoiak gudan erabili zuen, eta azkenean gorde ahal izan zen. Ez zen matxinatuen esku erori eta gaur egun gurekin daukagu. Sin embargo, estos milicianos vascos que rezan fervorosamente antes del combate no pueden ser los que pongan en peligro esta civilización. Gerra zibilaren hasieran behintzat nik egin dituen elkarrizketen arabera, bai gudari eta bai milizianoei egin diedan elkarrizketen arabera, batailoi nazionalistek soilik erabiltzen zuten ikurriña, batailoi errepublikar, sozialista, komunista eta anarkistek bakoitzak bere bandera erabiltzen zuen, komunistek eta sozialistek gorria, anarkistek gorri eta beltza, eta errepublikarrek euren bandera errepublikarra. Batez ere zan sinbolo bat nazionalistentzat, ez? Sinbolo bat zan, eta gero ja ondoren hamarkaden poderioz eta batipat, frankismoak egin duen txikizioaren poderioz eta berak errepresaliatutako gizarte honen ondorio gisa, ez? Pixkat bilakatu da ikur bat, herri honen ikur bat, baina hasieran gerraren egun horietan nazionalistentzat soilik zan sinbolo ikurriña, ez? Oso argi zuten anarkistek, komunistek, sozialistek eta republikarrek hori ez zala euren bandera. 1937ko ekainaren 19an hartu zuten frankistek Bilbo. 20.000 gudari inguru erretiratzen hasi ziren Kantabriara. Euskal Entseina ilunpera itzultzen da. Eta segituan legetik kanpoko sinbolo bihurtuko da. Euskal batailoiei soldadu frankistek konfiskatutako ikurriñen artean, asko gerra garaikur bihurtuko dira eta museo militarretan jarriko dira erakusgai. Baina euskal gudariek ikurriña eskutan borrokan tinko jarraituko dute beste fronte batzuetan. Baita beste hainbat gudatan ere. Baina 40 urte beharko ditu Euskadiko airean berriz askatasunez zabaltzeko. Bigarren Gerrate Mundialean, bai, ez da, pein-pein, borrokatu zuten errepublikar espainiarrek, eta gero ere Frantzian beraien paseo triunfal militar horretan nola ere, euren bandera jarri zuten, eta ikurriña ere hor tartean egon zen, ez da, gudariek edo, behintzat, euskal nortasuneko nazionalistak ziren borrokalariak ere Bigarren Gerrate Mundialean, parte hartu zutelako, ez, oso argi daude, iruditan ikusten da eta argazkietan ere argi ikusten da nola ikurriña paseatu zuten, euren sinbolo bezala, ez, bere harrotasunez, inoiz ez harrokeriaz, Frantziatik, ez da. Tropa errepublikanoen porrotak errepresio bide basatia martxan jarri zuen, euskal kultura eta Euskal Herriaren aurka, bereziki hizkuntzaren eta sinboloen kontra eginez. Garaileek, 1937ko apirilaz gero, euskara debekatu zuten eta bide beretik etorri zen ikurriñaren erabileraren kontrako debekua ere. Gogoratzen naiz behin, Lekeitiora joan, bueltatu ginenean, Mercedariotara joanten nintzen eskola, Eta behin, nik nire paperetan ikurrin bat marraztu nuen, kolorekin, ez da? Eta fraileak ikusi zuenean, masaileko bat eman zidan. Eta, bueno, noski eski garai hartan hemen hori oso debekatua zean. Erregimen totalitario sortu berriaren kontrako aurkakotasunaren sinbolo oro errotik kentzea beharrezkoa zen, eta garaileen errepresio gogorrak milaka euskaldun eraman zituen erbestera. 1936ko udan, matxinada hasi zen une berean, piztu zen exodoak Frantzia hartu zuen lehen jomuga. Gutxira, Belgika, Holanda eta Britainia Handia bezalako beste herrialde batzuek euskal erbesteratuen koloniak hartu zituzten. Milaka euskal haur iritsi ziren garai hartako Sobietar Batasunera, gerratik ihesi eta euskal sinboloen bidaia ere haiekin batera hasi zen. Euskal bandera beti egon zen Gurs, Bearn eta Perpignanetik gertu zegoen Argelers bezalako kontzentrazio esparruetan, baldintzarik gogorrenak sufritzen amaitu zuten erbesteratu haiekin. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritza erbestean antolatzeko eta Euskal Herriaren borrokaren sugarra piztuta mantentzeko asmo betean zegoen. Erbestean zegoen Eusko Jaurlaritza saiatu zen pixka bat, erbestean zeuden alderdi eta sindikatu guztien arteko koordinazio bat edo, bueno, batzen, saiatu zen ideologia horien inguruko organizazioak batzen, ez, erbestean, ba, antifrankistak ziren pertsonen arteko batuketa bat, ez, nola ez, ba, Francoren aurka, ez da. Eta hor, ba, ikusten da 40. hamarkadan Consejo Consultivo Vascoren argazki batzutan ikurriña, eta Consejo Consultibo Vascoren hortan ere, ba, bueno, ideologia dexenteko jendea egon zan, ez? Tartean ere anarkistak, ez da, Chiapusorekin. Hortaz, bueno, bai ikusten da saiakera bat Eusko Jaurlaritzaren aldetikan, ba, ideologia guztitako jendea batzen, ba, ikurriñaren inguruan, edo behintzat Eusko Jaurlaritzaren inguruan, eta Eusko Jaurlaritzak erabiltzen zuenez ikurriña bere sinbolo gisa, ba, bueno, ba, ikurriñaren inguruan ere bai, ez da. 1945ean Alemaniaren menpetik aske geratu zenean, iparralde izan zen ikurriña jartzeko askatasuna izan zuen euskal lurralde bakarra, eta hegoaldeko euskaldun askok han aurkituko zuten entseinu zuri-gorri eta berdea ikusteko aukera bakarra. Beste aldea joaten ginenean, gure gauza pozgarria izaten zen ikurriña ikustea. Donibane Lohizuneko playan, han badaude jolasteko eta deporte egiteko toki batzuk eta ikurrin batzuk hain zuzen. Ba, ikurrin horiek atzean dauzkaula argazkiak ateratzen. Baina ikurriñaren iraupena ziurtatzeko irrika Atlantikoaz bestaldera iritsi zen. Garai hartan, Amerikako euskal etxeak izan ziren euskal nortasuna bizi-bizirik mantendu eta zaindu zutenak, eta inguru horretan ikurriña nortasun horren sinbolo gorena bihurtuko da. 45ean aitak Venezuelan zeon eta hara joan ginen, itsasontziz. Venezuelan 45ean heldu ginen hara. Noski hori han Euskal Etxean ikurriña jarrita zeuden. Eta dantzetan eta guztietan erabiltzen zana, noski. Ikurriña klandestinoa da. Ikurriña erakustea, erresistentziazko jardunbide bihurtzen da, baita haren iraupena zaintzea ere. Euskadin, ikurriña frankismoaren kontrako erresistentzia hasi berriaren jaurtigai bihurtuko da. Errepresioa oso gogorra bazen ere, eta erregimenari kontra egitea suposatzen zuenez, gerra ez zen oraindik amaitu, eta haren alde borroka egiten zutenen koloreak ikurriñarenak izaten jarraituko zuten, inoiz baino gehiago. Edozein aukera aprobetxatzen zen, euskal geografia osoa ikurriña eta askatasunaren aldeko aldarrikapenekin josteko. Aberri eguna beti zen aukera bat. Dena den, ikurriña beste egun seinalatu batzuetan jarri izan zen. 1946an esaterako, etorkizunerako mugarri izango zen ekintza ikusgarria egin zen. Sasoi hartan, Joseba Elosegi donostiarrak 31 urte zituen. Saseta batailoian teniente kargua izan zuen, eta arekin Gernikako bonbardaketa bizitzea tokatu zitzaion. Frantziara ihes egin zuen, eta han erresistentziak nazien kontra sortutako espioi sare bateko kidea izan zen. Gerra amaitu zenean Donostiara itzuli zen. Baina ez zuen ordea bere borrokan etsi. 1946ko uztailaren 18aren bezperan, altxamendu frankistaren urteurrena zela eta, Joseba Elosegi bi kide abertzaleen laguntzaz, Artzain Onaren katedralaren orratz itxurako dorreak dituen 75 metroak eskalatu eta orratzaren puntatik ikurriña handi bat zintzilikatzen du. Jarri ondoren, Josebaren agur irmoa jasotzen du ikurriñak. Ekintza horrengatik, espetxe zigorra ezarri zieten Elosegiri eta bere bi lagunei. Beste askok haren lekukoa hartu zuten hark hasitako borrokan, eta protesta modu ikusgarriak antolatzen jarraituko dute. Ia 20 urteko historian zehar, 70eko hamarkadara arte, ikurriña, atzerriratua eta legetik kanpora, hegoaldeko euskaldunen memorian eta bihotzean bizirik iraungo du, eta modu ziklikoan agertzen jarraituko da Euskal Herri guztiko eraikin eta mendi tontorretan, eta euskal hirietako zerura hegan begira. En el monte, los líderes del Partido Nacionalista Vasco rinden tributo. Es el día del Gudari. Estas tomas son recientes. Han pasado 30 años desde la guerra y para anunciar el Día de la Patria 1967 en Pamplona, los nuevos Gudaris llenan el país de banderas. Trepan de noche a las torres de las iglesias y clavan allí la ikurriña. La bandera proscrita por Franco aparece en lugares inesperados, en monumentos del régimen, en la plaza de la Constitución de Donosti, el día de la tamborrada. Ahora estamos en Burgos, día de la Hispanidad. La operación Malato. La bandera vasca amanece en la torre de la catedral, en el corazón de España. Es la hora del desafío y del riesgo. Para la resistencia vasca, el Aberri Eguna de Pamplona tiene trascendencia especial. Una nueva ofensiva. Ikusten badezute, zuhaitzak oraindik ez dakate hostorik eta da aberri eguna. Behin eskatu zidaten, aber joango nintzakeen, Iruñan egin zen, ospatu zen aberri egunera eta hura filmatzea. Esan nuen, baietz. Estas tomas, Dan una imagen clara de esa voluntad del pueblo vasco. Durante 5 horas la policía española no pudo dominar a los manifestantes. Alderdiko jenden bitartez, jakin izan gendun, han Gazteluko plazan bazeola abertzale bat, mediku bat, Goxan da Baratz medikua. Baimena eman zigun bere etxetik hori egiteko. Ikusirik gizonen arteko zentzugabekeria. Bitartean mugagabea gizon... Noski arriskua bazean, jendeak ikustea eta ni filmatzen ari nintzela eta egin nuena da persianak jaitsi pixkat ilun xamar barruan eta eskatu nion beste batzuei aurrean beak jartzea. Eta nik haien artean pixkat atzeago, gainea jarri nuen holako mainderi beltz bat, ezta? Eta grabatu nituen danak. Eta bestetik indar zapaltzailea. Begira, hor, zekarten gizon hori. Hori zekartenian, horietako bat, neri, osea, ni neon tokira begiratzen ari zen. Nik pareko etxeko teilatuan nengoenez, ez nuen behar bezala ikusteko aukerarik izan. Jaurtiketari argazkiak ateratzen ari nintzen, denok argi geneukan gure zeregina. Ez nintzen behean kaleko istiluetan egon. Iruñatik atzera beste aldera joateko bueltatzen ari nintzala, Irurzunea iritsi nintzanean, eta bi haitz handi horien artetik pasatzean nijoala, bi ahizpak edo bi haitzak, izugarrizko ikurrin bat jarri zuten. Zintzilik. Lo de Dos Hermanas... Bi ahizpeko ekintza ongi prestatu behar zen aurretik. Previa, es decir, que había que subir... Zailtasun handiko bi pareta igo behar ziren. Entonces, fuimos Aurretik prestatu genuen dena egun horretarako. Para el día concreto, había que fijar... Txirrika batzuk itsatsi genituen eta Donostiako lagun talde bati esker aurreko egunerako loturak prest edukitzea lortu genuen. Conseguimos, preparar para la víspera. Ikurriñ ikaragarria zen eta pisu handia zuen. Y también tenía su peso. Estando en casa, Goizeko 8:00 izango ziren. Etxera iritsi berria nintzen bi ahizpak arkaitzetatik. Telefonoak jo zuen. Guardia Zibilak ziren deika. Anaia zaharrenak hartu zuen, Goimendi eskolako zuzendari baitzen. Sokei buruzko azalpenetan ari zirela entzun nuen, halako zerbaitetaz ari ziren. Anaiarengana hurbildu nintzen zer gertatu zen jakiteko, eta esan zidan, Guardia Zibilak dira, ea joan gaitezkeen gipuzkoarrek jarri duten bandera separatista kentzera. Noski, ze gertatu zen ongi nekien nik, ezta? Eta esan nion, esaiezu materialik ez daukagula, aste santuan gaudela eta jende guztia kanpora doala, Pirinioetara edota beste edozein tokitara, eta ezin dugula ezer egin. Ahal izan genuen moduan, arazoa gainetik kentzea lortu genuen. 60ko hamarkadaren erdialdean izan zen, gutxi gorabehera. Eskalada talde bat osatua genuen, eta garai hartan kontzientzia abertzaleko giro batean bizi ginen. Eta badakizu, debekatuta dagoenak beti tentatzen zaitu. Baina egia da, esan ohi den moduan, kausaren alde ere izan zela. Por lo tanto, Horregatik iristen zailak izango ziren txokoak bilatu behar genituen, ikurriñak ahalik eta denborarik luzeena iraun zezan. La enseña estuviera el tiempo máximo posible. Caen en paracaídas sobre los campos de fútbol. Que luego también estaba, tenemos Beste metodo bat izan genuen, mortero moduko tutu batzuekin egiten genuena. Unos tubos tipo mortero que Ikurriña jaurti eta jausgailu txiki baten laguntzaz geldi-geldi erortzen zen toki jakin batean. Pequeño paracaídas. Egi, Enbata Iparralden edo ETA bezalako taldeek ikurriñaren aldeko aldarrikapen ekintzak antolatu eta egiten dituzte egun eta toki seinalatu horietan. Ekintzak areagotu egiten dira, baina kalkulu dezente konplikatuagoak egin behar dira. 1975ean, Bergaran, ikurriña bat goi tentsioko kableetan zintzilik agertuko da. Helburua, handik kentzeko ahalik eta oztopo gehien izatea. Ordutik aurrera, eta hurrengo urteetan zehar, 300tik gora bandera zintzilikatuko dira metodo hori bera erabilita. Protesta horiek guztiak eta haien inguruan sortzen diren manifestazioak eta istiluak euskal diasporaren laguntzarekin zabalduko ziren. Iparralden bizi duten egoera kontraste egingo du penintsulako Euskal Herrian gertatzen ari denaren aurrean. Han, normaltasun osoz, airean dabil ikurriña, beste edozein sinboloek bezala. Ni gogoratzen naiz nola, 60 hamarkadan askotan juten ginen, iparraldera, Frantzira esaten genuen orduan, eta han ikusten zan erabat, askatasun giroa, zeren han ikurriña ikusten zan leku guztietan, eta hegoaldean hori imposiblea zan, zeren debekaturik zegon. Orduan ni oso txikia nintzan, baina kuriosoa zan. Hemen alde guztietan ikurriña, souvenir guztietan, eta hegoalden berriz ez. Orduan, erosten genituen ere diskak, diska single, diska txiki horiek, eta beti ikurriña portadan, gero honea ekartzeko beti beldurrez, muga pasatzeko, eta horiek dira nere oroimenak, nere lehenengo oroimenak ikurriñari buruz. Agirre lehendakariaren hileta ospakizuna horren adibide da. Agirreren gorpua iparralden hartu zuten, eta Euskadiko lehen lehendakariari zor zitzaizkion ohore guztiekin gainera. Hegoaldean ordea, ez zuten haren heriotzaren albisterik jaso komunikabideetan, ezta Biarritzen ospatu zen haren ehorzketaren berri ere. Sinbolo bakar batek soilik aitortu zuen harenganako zorra eta maitasuna. Ehorzketa ospatu bitartean, dolu xingolaz jantzita zetorren ikurriña bat agertu zen Donostiako Urgull mendi tontorrean. Ikurriña agertzen da Arantzazun, Ernio mendi tontorrean, Oiartzungo kaleak hartzen ditu, Andoain eta Aralarren, Guardia Zibilak zituen kuarteletako murru gotortuetan jartzea lortuko dute. Urbasa, Dos Hermanas, Gorbeia. Euskal Herriko mendi tontor guztiak entseinarentzako babesleku bihurtzen dira. Eta poliziak, nahiz Guardia Zibilak, paretik kentzeko aginduari erantzun ezinik dabiltza. 60ko hamarkadaren amaiera aldera, ikurriñaren presentziak Euskadiko eta bertako mendi tontorren mugak gaindituko ditu. Eta euskal alpinistek beste mendi garaietara bideratzen dute mundu bazterretan. 1977an, 8 euskal mendizalez osatutako espedizioa izan zen Peruko Andetako hainbat tontorrera igotzen lehena. En Durango con Durangon, baziren gazte batzuk Eusko Gaztedi taldekoak, Gerediaga elkarteko kide ere bazirenak. Azoka ospetsua hortik jaioko zen. Famosa y todo esto. Kontua da, gazte haiek ikurrin txiki bat eman zidatela azken agur gisa, eta esan zidaten Saianendila ikurrin hura han jartzen. Que estuviera allí. Nik eramateko konpromisoa hartu nuen, noski. Banderarik ez eramateko erabakia hartuta zegoen, baina nik hura eraman nuen, eta azkenean gustatu zitzaien eta ondo onartu zuten. Espainiako federazioarena desagertu egin zen, beraz, orain lasai esan daiteke neuk desagerrarazi nuela. Y punto. Y a la vuelta. Itzulitakoan hainbeste domina eta ohore jaso genuen. Espainiako bandera munduko mendi altuenean jarri dute, zioen albistea zabaldua baitzen. A la cima más alta, etcétera. Baina egia jakin zen salaketa baten bitartez. Bilbon egin zen proiekzio batean, diapositiba batean ikusi zutelako. Eta horrela gertatu zen gu guztiok atxilotzea. Orduan Federazio Eusko Nafar izenarekin ezagutzen zen hartako presidentea barne. Azkenean nire gain hartu behar izan nuen erantzukizun osoa. Gainerako lagunak libre utzi zituzten, eta ni erruduntzat jo ninduten. Baina oso harro eta pozik nago. Jende gaztearekin hitz egiten duzunean, nire semeek ere oso ongi ezagutzen dute istorioa txikitatik kontatu diedalako. Jendeak ezin du sinistu horrelako kontu batengatik espetxean sartu izana. Ba, alegia, horregatik norbait kartzelan sartzea. Azkenean, salaketa artxibatu egin zuten, presioa indartu zelako nazioarte mailan eta estatutik kanpora inork ez zuelako ulertzen, ohore guztiekin hartua izan zen espedizio taldea atxilotu nahi izatea. Que fueron aquí recibidos por todo lo alto. 70eko hamarkadako urteak urte oso garrantzitsuak izan ziren. 40 urteren ondoren, Pirinioetako hegoaldean azkenik ikurriña eskubide osoz jarri ahal izan zedin. Izango zan 1971 edo 12 urtean, Oñatira joan ginen, gurasoak eta osaba izebak, familia, artzain txakur lehiaketa zegon, eta area joan ginen denok ikustea. Area iritsi, kanpa handi batean, eta ikurriña zeon zintzilikatuta, eta jende guztia, guau, guau, ja, zea, lehiaketa ez zan inportatzen. Curiosa, aunque en sus tiempos pues también tuvo algún inconveniente, fue la ocurrida en el 72. 1972ko ekainean mendi talde bateko presidente nintzen, Iruñeko Donibane menditaldekoa hain zuzen. Eta hegaluzearen arrantzan ibilitakoa nintzen Bermeoko itsasontzi batean. Oso harreman polita egin genuen hasieratik, eta Bermeoko arrantzaleak eta Iruñeko mendizaleak batu eta senidetzeko asmoz, finalisten festara gonbidatu genituen. Festa horretan, dominak banatzen dira tontorrak egiteagatik. Eta Bermeotik autobusak etorri ziren horietako bailararaino. Eta elizako dorrean ikurriña bat agertu zen. Festa amaitu zenean, bazkaltzera joan baino lehen, ikurriña atera genuen eta argazki piloa egin genuen. Festa eguna joan zen eta ez zen ezer gertatu. Baina egun batez Bermeon abizenez Unanue zen gazte bati Guardia Zibila atzetik zuela abisatu zioten. Eta hala zen. Guardia Zibilak etxeraino joan zitzaizkion eta errollu bat topatu zuten. Argazkiak atera zituen eta hantxe ginen egun hartako guztiok. Guri berriz Guardia Zibilak sekula ez zigun ezer esan. Bermeotik abisua pasa ziguten han gertatutakoaz. Unanue atxilotu zuten eta arrantzaleei haien zain egon ondoren Guardia Zibilek den-dena konfiskatu zieten. Orduan Kanarietara askotan joan eta Coronas tabakoarekin, kaseteekin eta horrelakoekin itzultzen zirelako. Baina kontu horretan guztian bitxiena da guri nafarrei ez zigutela hitzik ere esan. Gero, hementxe daukat, mika xamarra bainaiz. Hau da lagun hark, Guardia Zibil baten semeak ekarri zidan ikurriña, eta oraindik lagun izaten jarraitzen dugu. Baina hemen ETAren saltsak hasi zirenean leku aldatzea eskatu zuen. Hau ez da nire guda esan zuen, eta Mallorcara aldatzea eskatu zuen, baina ez dut haren adiskidetasuna galdu. Eta hau da hain zuzen ikurriña hura, Guardia Zibil baten seme hark ekarri zidalako, Donapaleutik ekarri zidan, eta nirekin daukat oker ez banago 59az geroztik, eta kariño handiz gordetzen dut. Garai hartan, 1970 hamarkadan, edozertarako ikurriña erabiltzen zan, eta pegatina zan, ez dakit, nik uste dut zala medioa gauzak errebindikatzeko. Orduan hemen baditut batzuk, adibidez Euskal Unibertsitatea, baita ere Gernika kuadroa Euskadira etortzeko, baita ere hemen badago bat, orduan errebindikatzen zan ere Euskadira etortzea, kuadroa. Hau nik uste dut izan zala lehenengo aberri eguna Gasteizen ospatu zana eta ja ikurriña legalizatuta. 1975eko azaroa, Franco hiltzen da. Askatasun itxaropena indartu egiten da, baina ziurgabetasun eta tentsio politiko giro orokor batean. Hurrengo hilabeteetan, politikari dagokionez, erregimenaren malgutasun tarteak, protesta, manifestazio eta poliziaren aurkako istiluekin nahasten dira. Giro oldarkor horren baitan, gero eta babes handiagoa jasoko du ikurriñaren legalizazioaren aldeko eskaerak. Erregimeneko hainbat sektoreetan, pauso txikiak ematen hasiko dira eskaera horri erantzun eta aldi berean ikuspegi kontserbatzaileenen haserrea ez pizteko. Euskal gizarteak agintarien nahiak gaindituko ditu eta entseina berez legeztatuko du. 1976ko abenduaren 5ean, Jose Angel Iribarrek eta Inaxio Kortabarriak Atotxako futbol zelaian ikurriña atera zuten. Nei nere anaiak eskatu zian ikurriña egitea. Baina ez zien esan zertako. Partidu hortan ez nintzen inbitatua, orduan ez nuen ikusi. Ez, ni negoen lagunakin kalean, irratian uste dut gainera Realak partidu hori irabazi zintzula, eta irratien esan zuen nola gertatu zan ikurriñen zea hori, ez? Eta orduan, momentuen izan zen emozioa, nere emozioa, ez? Hori esan da nik indako lan bat, uste nun ez zakala, bueno, hain itxan gauza egiten, ez zakala hainbesteko garrantzia, ez? Eta nun erten du eta Atotxan erten du, ez? Eta orduan, jo, momentuan gelditu nintzen pixka bat, inpaktatuta, ez? Pozik. Hala eta guztiz ere, kostako zaio legeztapeneraino iristea. Atotxako futbol partidatik hilabetera, 1977ko urtarrilaren 16an hain zuzen, Etxarri Aranazeko bilera nagusian, Euskal Herriko alkatek ikurriña legeztatzea eskatuko dute. Segituan, ministro baten erantzuna etorriko da. Ikurriña legeztatu baino lehen, nire gorpuaren gainetik pasatu beharko dute. 3 egun geroago, 1977ko urtarrilaren 19an, San Sebastian bezperan, gobernuak amore emango du. Iruñekoa izango da ikurriña modu ofizialean azalduko duen lehen hiriburua. 1977ko urtarrilaren 25eko udal gobernuaren hitzarmenari esker. Pixkanaka-pixkanaka, gehiengoaren onarpena eta gutxi batzuen desadostasunarekin, ikurriña Euskal Herriko udal balkoi guztietan jartzen hasiko dira. Urtarrilaren 21an, 1977. 19an Donostin ipini ben ikurriña legalizata, eta handik egun bira ia legitxona ja plenu jartu gana erabakizia, eta de repente esan ari. Bueno, ba, herri guztia urtean kalera, da danak plazara hau zen ikusten. Da gero bertatik sortu zen, manifestazioa eta herri guztia bueltin emon da, eta amaitxuan bueltan berton ari, kiosko ganetik beste mezu bat irakurritxa. Asteguna zan, eta jente ganezkeuan, herri guztia guan kalien. Gero ikusten da, musika banda bai hor agertzen da, eta udaletxeko balkoian dauzena ume guztiak txistulariak, pilo bat egoazan orduan txistulariak, da dana ehun batetik bestera sortu nahiko hori zan, movida bat zan. Handik denbora gutxira, zan aberri eguna. Orduan gogoratzen naiz nola urte hartan, balkoietan eta ikusten zian ikurriñak Donostian behintzat, asko, ikurriñ asko. Ikurriña gu beti eduki baginun, ez ginen baina borrokatuko. Hori hizkuntzakin bezala da, ez? Zenbat eta presio gehiago eduki izaten duzu, ah, bai, ba nik gehiago hitz egingo dut. Porque hor sentitzen duzu, zuk nahi duzula zure askatasuna. Ez? Da zu nahi duzuna, zu nahi duzuna, elegitu bizitzan zer nahi duzun zan. Legeztapenak ordea, ez ditu konponduko ikurriña erabiltzeko normalizazio arazo guztiak. Gernikako Estatutuarekin, 1979an, eta haren 5. artikuluari esker, ikurriña Euskal Autonomia Erkidegoko bandera ofiziala izendatu zen. Dagoeneko, euskal erakundeetan zabal-zabalik ikusiko da, baita erbestean lehendakari izandako Jesus Mari Leizaola itzultzen denean ere. Alderdiek hartuko dute mitin eta manifestazio ezberdinetan azaltzeko. Baina urteen joanean eta demokrazia garaian sartuta bada ere, ikurriña beti egon da polemika artean. Baina denok izatez jaiotzatik, puta seme batzuk besterik. Askotan aurkitu da banderen gerra deitu izan den gatazkaren barruko liskarretan sartuta. Egin den erabilpenagatik edo bestelako sinboloen aldamenean jarrita azaldu delako. Baina la vida zigoazenak esaten zuenez, ez gure grexa lerdoa, eta gaur 13 urteko edozein ume. Nafarroan esaterako oso hedatuta egon bazen ere, ikurriñak alderdi ezberdinen arteko urrunketa politikoa pizten jarraituko du. Demokrazia garaian, ikurriña jarri edo eraman nahi izatea, zigortu edo baztertzeko arrazoi bihurtuko da. Eta legeztatu zenetik, 30 urte bete zirenean, 2003ko sinboloen legeak udal eta eraikin ofizialetan ikurriña jartzea debekatuko du berriro. Dagoeneko ehundik gora dira ikurriñak bete dituen urteak, eta apurka izan bada ere, haren koloreak sinbolo baten adierazpen grafiko modura erabili eta zabaldu dira beste hainbat euskarritan. Egun, ohikoa da balkoietan eta bandera hagetan zintzilikatuta ikustea. Toki estrategikoetan kokatuta dago, eta haietako batzuetan funtsezko faktore bihurtu da munduko 11 lekutatik etorritako herritarrentzat. Harrotasuna bai, baina harrokeririk gabekoa. Bai, egia esan, gu oso harro gaude egin dugun lanarekin. Ja, kontutan izanik hasiera batean guk marraztu egiten genitula ikurriñak eta disolbentez josita bukatzen genula eta kriston kolokoiak harrapatzen genitula, ba, egia esan da gure semetxo bat bezala, ez, edo gure alabatxo bat bezala. Bueno, gu talde bezala hasi ginen 1987garren urtean era iraunkor batean jartzen, bai? Nahiz eta urte batzuk lehenago ere, ba, data esanguratsuetan jendea jun eta ikurriña jartzen zuen. Eta hortikan egunero mototikan pasatzean, ba, beti txak, ez? Begiratzean, ikurriña begiratzean, ba, hori, zirraratxo bat, ez? Hor gorputzean, sortzen zitzaidana, neri, ez? Eta egia da ikono bat bezalakoa dala, zeren, Donostitikan pasatzen diren turisten ehuneko portzentai ikaragarri bat hor gora igotzen da, ba, ikurriñakin argazkia ateatzea. Beloradora joango nauk, Beloradotik Malagara, Malagatik Zeutara, eta Zeutatik Txilerara, destinu petrala hauxe duk hauxe. 2004garren urtean, Ba, ikurriña egon beharrean, ba, batean piperpotoa ikusi genuela, bandera espainiarra ikusi genuen, eta Donostiako udaltzainan zegoen lagun batek deitu nindun telefonora, eta esan zidan, aizu, begira, hau gertatu da, piperpotea jarria dago, baino lasai, ze harrapatu ditugu, eta dirudienez polizi nazionala dira. Orduan harrapatu zituzten 4 polizi nazionala, hor, eta bueno, ja gehiago ez dakigu. You think the flags are necessary nowadays? It's almost a statement. It's almost a statement of cultural significance, and if you carry a flag, then that can be something that can unify people, but it doesn't have to be that it's a flag. It can be through music, it can be through dance, and in the Basque region there's a lot of music and dance. It can be through food, it can be through community gatherings, through activism, through anything that brings people together. I don't think it has to be through a flag. Pentsamendu politiko bateko sinbolo izatetik, erresistentziaren bandera izatera. Aldarrikapen sinbolo izatetik, askatasun sinbolo izatera. Batasun sinbolo izatetik, konfrontazioaren bide izatera. Sinbolo grafiko izatetik, kontsumo sinbolo izatera. Right now, right here, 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 right now. Edozein delarik ere erabiltzen den arrazoia, ikurriñak 100 urte baino gehiago bete dituenean, aitzin-aintzinan jarraitzen du herri gisa ordezkatzen gaituen hori aldarrikatzeko. Onarpen ofiziala lortzeko bilkura guztietan eramaten den estandartea da. Eta noski, kirola ez da aldarrikapen horietatik kanpo geratu. Nahiz eta Euskadiko selekzioa ofiziala izan eta Euskadi bezala parte hartu, askotan gertatu izan zaigu, podiumean, banderak igotzeko garaian, Espainiar bandera jartzea, eta orduan, guk igo behar izan dugu podiumean, ikurriña eskuan genula. Ongi sentitzea, azkenean nik badakit zer dan espainolarekin konpetitzea eta ez sentitzea kolore horiek, eta gero Euskadiko selekzioarekin ikurriña hartzea eta esan, hau da nire nortasuna, asko pozten zaitu, eh? Eta ni nire kutxaran daukat ikurriña hoi, osea, pegatina ikurriñara, ni euskalduna sentitzen naizelako. Bai, da pixka bat zabaltzeko zure kultura zuzertzean, igual ikurriña bat eraman behar dezula hor pegatuta, eske ez baizu ematen, azkenen jendeai berdin zaio nongoa zean. Hau 2003ko urtarrilaren 2 izan zen. Willy Bañales eta biok Scott Amundsen estazioak Hego Poloan duen base zientifikora iritsi gineneko eguna. Ipar Poloa eta Hego Poloak lotzen zituzten lehenbiziko euskaldunak bihurtu ginen han utzi genuen ikurriña. Baina Antartidako baliabide naturalak ustiatzea onartzen ez duten 12 herrialdeetako banderak baino ezin dira egon. Beraz, baseko arduradunak atera eta kendu egin zuten. Une batez ordea, hantxe egon zen airean libre dantzatzen. Zure herri txikia mapan jartzeak asko pozten zaitu noski. Berez, espazioan izandako 39 herrialde besterik ez daude. 39 horietatik, 3k ofizialki beren bandera daramate. Estatu Batuak, Errusia eta Txinak. Eta besteak, bere herriko banderaz gain Estatu Batuetakoa edo Errusiakoa eraman behar dute. Eta Euskadi, nire bitartez, eta Basque Country horrela deitzen baitira espazio zentroetan nik egiten ditudan eginkizun guztiak, bere bandera espaziora eramango duen 40 edo 41. herrialdea izango da. Azkenean zoaz espainolarekin eta askotan esan izan digute, ondea la bandera? ¿Qué voy a ondear? Bastante que voy a, osea, noala hemen, osea, egon behar detelako. Eta gero, jo, jun izan geranean Euskadiko selekzioarekin eta sentitzen duzu, eta esaten duzu, orain bai, orain mugitu dezaket nahi duten guztia eta sentitzen duzu. Y es algo, bueno... Etxetik urrun nagoenean, bakardade ordu ugarietan, ikurriñak nondik natorren gogorarazten eta edozein tokitan ahalik eta hoberen uzten saiatu behar dudala gogorarazten dit. Prepararme que allá donde vaya intente dejar el pabellón bien alto. Egun batean, Hendaian edo Baionan, ez dut ongi gogoratzen, ikurrin bat zeramaten mutiko batzuk ikusi nituen kamioi batean. Asko hunkitu nintzen, ze noski, hura gerra ostean izango zen. Eta neure buruari galdetu nion, noiz ahalko dugu guk hori bera egin? Eta orduan, hemen legalizatu ahala, hau da neure aukera esan nuen. Baina ez nuen ikurriña erosiko, ze denbora latzak ziren. Eta etxean oihalki batzuk nituenez, neuk josi nuen. Eta hemen dago ordutik. Eta aberri egun guztietan zabaltzen dut. Urtero. Nik oraindik aberri egun guztietan zintzilik jartzen dut nere balkoian ikurriña. Nahiko zahartuta dago, zergatik urte asko dira ja, balkoian jarri detela, baina aurten ere hor jarri dut. Diktadura garai beltz hura bukatu zela sentiarazten zidan. Askatasuna zegoela sentiarazten zidan. Eta ikurriña eraman ahal izatea, ezer gertatu gabe, ia aldaketa politiko nahikoa zen niretzat. Urteak aurrera joan ahala, helduago egiten zara, eta konturatu gauzak ez direla hain garrantzitsuak. Agian, bandera bat eraman ahal izatea baino aldaketa garrantzitsuagoak badira. Baina gaur egun, oraindik, uda honetan, erantzun beldurgarriak ikusi ditut. San Ferminetan, Iruñan, ikurriña ateratzeagatik astindu duten jendea. Fiesta de San Fermines, no sé, hay también. Horrek ere atentzioa eman zidan, ezin izatea ikurriña lasai asko eraman Iruñan. Una ikurriña tranquilamente por Beraz gauzak agian ez dira hainbeste aldatu. Igual las cosas no han cambiado tanto, no lo sé. Ez dakit gogoeta egiteko gaiak dira. Baina ikurriñak hor jarraitzen du. Ikur garrantzitsua da, bai lagunentzat, bai etsaientzat, eta agian guztiok gehien batzen gaituen ikurra izan daiteke. Nik oain ikusita Atotxako imagenak, nik gehiago emozionatzen naiz leheno baino. Nere belaunaldiari gertatzen zaiona da ez duela jakin edo ez diote transmititu gertatu den guztia eta bueno, ikurriñen historia, ezta? 120 urte igaro dira. Ikurriña, entseina jakin bat edukitzeko premia horretatik jaiotako bandera hura, hasierako erabilera apala Bizkaiko bandera izatea zelarik, handituz joan dela herri bateko sinbolo, herri bateko ikur bihurtu den arte. Batzuetan hain maitatua eta beste batzuetan hain gorrotatua. Pozak, jasoak, gerrak ezagutu ditu. Klandestinitatean eta legearen barruan bizi izan da. Dantza egin da haren inguruan eta haren alde borrokatu da. Toki ugaritik agertu eta berriro desagertu da. Eta gailurrik altuenetan eta oso urrutiko lekuetan egon da. Nik uste dut, osea, gaur egungo gaztek ez dakigula horri buruz ezer, eta nik uste dut, baietz interesantea dela jakitea aurreko istorio guztia. Berrirakurri ez dakit, baino behintzat ongi helarazi belaunaldi berriei ze gertatu zan eta nola sortu zen, nor sortu zuen, Nola debekatu zuten, nola borrokatu zuen jende askok horren alde, bai, ezta? Nik uste dut hori funtsezkoa dela eta oinarrizkoa. Gu horrekin bizi gara, baina ez baldin badakigu horri buruz ezer, pues, alperrik. Y para mí la ikurriña es un poquito eso, el icono que intenta transmitir al exterior lo que es la idiosincrasia vasca. Azkenean ere zure nortasuna eta zure sentimendua adierazteko era bat dala. Ikurriña hazi egin da, eta askoren aldetik aitortza mailarik gorenena jasotzen duen ikur bihurtu da. Izan ere, 120 urte geroago, asko dira harrokeriarik gabe, baina harro eramaten dutenak, eta hori da duen baliorik handiena.